Ba, gu pentsatzen dugu, atzo Bilbon, e, gauza ezberdinak gertatu zirela, eta deklarazio hau sinatu duten hiru alderdiek bakarrik fokoa gertatutako elementu batean jarri zuten. E, uste dugu hori ez dela kasualitatea, hori apropos egiten den zerbait dela, bereziki, beraiek duten erantzun kizunari uko egiteko. E, kasutan, uste duguna da, atzamarrari begiratzen ari direla, ilargiari begiratu beharrean. Eta benetan atzo funtzeskoa, funtzeskoa izan zela guren jein barruan gertatutakoa. Troika, bilbora etorri zela eta gu guztioi esan zigula zer den egin behar duguna. Eta horri alfombra gorria jarri zioten hiru alderdi horiek, orain eskuak burura eramaten dituzten hiru alderdi horiek. Gu desde luego ez diogu garrantzia kendu nahi guren jein kapoan gertatutakoari, baina dudarik gabe uste dugu funtza, barruan gertatu zena, zena edo ber, zenan elementu horietan dagoela eta politika horien ondorioak dagoeneko ja da gaur Bilbon sufritzen ari gara. Gaur maite izeneko bizilagun bat beretzetik kaleratua izan da santutsun. eta gaur jakin dugu Bilboko langabezitasak goruntza doa zela. Orduan, pentsatzen duguna da, benetan, guztiari buruz buruzitz egin barko zela, adierazpen horretan, desde luego, irakurketa partzial bat egin dela atzo gertatutuak hori buruz, hemen, udaletzen honetan oso den gauza bat gainera, gogoratu behar dugu kukutzarekin hori gertatu zela, eta orain dik udaletzeak ez duela zuzendu bere momentuan, inigo kabakazen eriotza, suertatu zuen istiluen arira egindako adierazpen instituzionala, Eta gu desde luego, parametro horietan ez gaude, eh, inungo adierazpen bat izenpetzeko asmotan.